lagunok, gaur goazen 4.0 telesailearen gure naia dantza egingo dizuegu, baina lehengo informazio pixka bat emango dizuegu. Aurreko denboraldiaren arrakastari esker ETBk telesailarekin jarraitzea erabaki zuen. Goazen 4.0ko atala 2017ko ekainaren 20an hasi ziren grabatzen eta abuztuaren 25ean amaitu zuten. Denboraldi horrek azaroaren 3an hasi zen emititzen ETB-baten. Denboraldi horrek audientzia datu bikainak izan zituen 12 eta 12 aurren artean. Goazen 4.0 aurreko denboraldian pertsona asko joan ziren, baina beste batzuk ere jarraitu zuten. Horretako bat naia badiola, orain esandako dantza egingo dizuegu, espero dugu gustatzea.